Aktualitatearen laburbilduma egiteko asmoz beste behin ere hemen gaituzue, eta ez erreza Europara begira Gasteizko legebiltzarrera, Kataluniara, Madrila hauteskundeak bai ez, Sánchezek aurre hartuko ote dio Urkulluri, hau ez da futbol partida bat, baina kasi, aizue, denboraren makinan atzera egingo bagenu? Eta denboraren makina honetan bideian jarrita, aizue, Gorka Urbizuri galdera zenbaitzu egin dizkiote egunotan, baina guk zuku berezia atera nahi izan diogu. Asmatu behar dela noiz isildu eta noiz ez, eta denok daukagula azken batean zerbait esateko, baina asmatu behar da noiz esan, nola esan, eta hor dago joko hori bizkat. Askotan egin izan dizkiate olako elkarrizketak ez, letrekin, eta horrekak ez du balio, aspaldi jauzi zarenean. Eta isili geratu, ez? Zein da galdera, ulertidazu. Eta gertatzen da ere bai, diskonekin bereziki, saiatu naiz olako lilura bat babesten eta sekretupean eraman dut dena, eta ez dut nahi du jendeak olako purutasun batekin iristea bai diskora, bai zuzenekotara, olako informaziorik eduki gabe, baldintzatu gabe nolabait, ez? Eta orduan, letrekin ere alako zerbait gertatzen zait. Ez da enigma, ez da interesantearen egitea, baizik eta zuk batzutan sentituzu kantuan nolabait eta modu batez, eta personala da modu hori. Eta nik esaten badizut, eguzkia aipatzen badu disko batean, eta esatizu, ez, bau da, egun batean atean nintzela paseoan, eta eguzkia atea zitzen, eta ja, baldintzatzen zu entzulea, pentsatzera nere eguzkian eta ez berean. Ulertzen da, igual, niretzako askoz importanteagoa da, norberak ikusi duen eguzki hori, o imaginatzen duen eguzki hori. Orduan, letrak azaltzeko presnago, eta edo nondi atozen, edo zesan nahi dudan, edo mezu batzudan argia da, mezu batzudan uste dela magoaren trukoa erakustea bezala, eta hori zaio eskatzen magoa. Gaiztakeriatxoa egin diogu bai Gorka Urbizuri, horretara bagatoz, aktualitateaz, informazio freskoaz eta fidagarriaz, noski baietz, beste egun batez, ekin diezaiun hau, golpez kolpe, antenatikat da ongietorriak. Gabon deizuela guztioi Bruselan, Europan, zenbat kontu ezberdin laborariak haserre batetik eta bestetik erabakitze eskubidea lehen lerroan. Kaukus izena honezkero, baten eta bestean akaso entzun duzue, estatu batuetan bakarrik ez, beste toki batzuetan ere praktikan den ariketa da, lanketa, badakizue batzorde kaukus dena delakoa. Mai gainean jarri dena, ez dira izan ez Nafarroako lehendakaria, ez eta Ipar Euskal Herrikoa ere, baina Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoa, Kataluniako eta Korsikako lehendakariekin izan da Europan, lehen lerrora ekarriaz, erabakitze eskubideari nolabaiteko forma bat eman bartzaiola, araubide bat, eta beraz, ondorengo ez zigortze aukera bat. Tira, saltza nahikoa ez bagenu, oraingoan, Urkullu urrun joan zaigu, zer esatera? Europea de dar cabida, protagonismo y cauce de expresión a la pluralidad de realidades nacionales que la conforman. Duzue, serio, demonio, joan zegu Urkullu bertara, ez dakigu, hauteskunde kanpainaren baitan joango den, ala benetan serioski hartutako erabakia ote den. Tira, Euskal Biztanleok izango ote dugu aukerarik erabakitze eskubide hori gauzatzeko Kataluniarrek hartutako bidearen ondorena lehen lerroan dugun garaiotan, akaso, gehigarri, osagarri izango ote da prozesu guzti hau, libre izateko, pausu gehiagorik izango ote da, Urkullu jauna?
reconozca a las naciones sin Estado y regiones con competencias políticas y legislativas un estatus único y singular que garantice su plena participación en el diseño de las políticas y la toma de decisión. Tira, ez da ez txantxetarako kontua, guk Siria sartzeko gogo ere badugu, baina lehen lerrora ekarrita. Azken batean, Europan badira mugimendu batzuk, eta azken batean lerroburu nagusia hauxe da. Estatuetan bakarrik oinarrituko ez den Europa horrek bere baitan ateak zabaltzeko garaia duela. Lehenagotik ere nahikoarik ez bagenu, Palestinako auziare bertan dela, eraberritzeko garaian aro aldaketan krisi zibilizatorioan ote gaude, aukera hitza hainbatetan entzun dugu eta entzungo dugu ziur kanpaina garai honetan, badakizue guk edonola ere detaile txiki horiek maite ditugula, protokoloa ere ezagutzen dugula, kokapenak non han hemen deigarri egin zaigu, Urkulluren kokapena akaso bertan alderdi eta koalizio subiranisten siglak ere ageri zirelako, eta eskatuko diogu lankidei ea zer ageri zen agerraldi horretan. Eta ikusten duzu, akaso, irudi horietan lehendakariak bai, baina alderdi politiko eta koalizio subiranistak ere bai. Ez otu du ies egin Euskal Herria Bilduren logo horretatik Urkulluk, baten batek adarra joko otezion edo tira. Txikikeria garrantzitsu hauek aipatuta, esango dizuegu, kaukus honek ateak zabaldi ezazkiokela erabakitze eskubideari, hemen bertan, geure eusku dago ekimeneko ordezkariek argi eta garbi esan ziguten bezala. Beraz, guk ere, gertutik jarraituko dugu kontua. Honetarako sortu zen, orain dela 4 urte terdi gure esku dago. Adostasun eta elkarlan eremu bat hauspotzeko. Zalantzarik gabe, egun historiko bat izango da katalarrentzat. Herri gisa, tamainu handiko duintasuna erakusten ari da. Herritar ahaldunduek osatutako herri bizi, alai eta irudimentsua dela erakusten ari dira. Baina herritarren ahotsari ezin zaio betorik jarri. Ezin da zentsuratu, ezin da isildu, ezinezkoa da. Gure esku dago eta guk ere botaren! Ikusten duzue, azenolako garai historiko ezberdinak izan ditugun analisiaren tartea dugu orain gainera. Giro berezitxoa zalantzari gabe eta hortarako geure kazetari lagunaren gana bagoaz Maialen Ferreira pantailaz bestalde dugulako, lasai ez dizu galdera tramparik egingo Maialen, hasteko eta behin aipatu ditugu atarikoetan kaukus hori honezkero ezagunago egin da, Urkullu bera joan da Europara, deigarri egin zegu, ez da izan oso ohikoa beregan, bere legegintzaldian zehar behintzat, Kataluniako prozesarekin nolabaiteko irudi neutroa erabili izan du, eta bere garai instituzionala esan dezagun beste bide batzutatik garatu nahi izan du gehiago, ez gara gehiago luzatuko horretan. Edo nolare, lehen inpresio bat, Europan, bai Korsikak, bai Kataluniak eta kasu honetan Arabe Bizkaia eta Gipuzkoako ordezkari nagusiak eskakizuna mahai gainean jarri dute, ezta? Nolabaiteko araubide bat, gauzak nolabait arrisku gutxiagorekin egin alizateko, ze egia da Kataluniako deskalabroak oraindik eta gehiagora emango digula. Bai, hala da, ez azkenean, dakiguna da, Europan eztabaida sosegatu bat eraikitzea da helburua, ez? Eta proposamen hori 30 orrialde ditu, ez? Eta zuk esan duzu moduan ez da kasualitatea Urkullu Bruselaseraino bidaiatzea eta honi buruz hitz egitea, ezin dugu ahaztu, ez bere azkenengo bidai handienetako bat izango dela, ez, legealdi honetan.
eta egia da, ez, autodeterminazioa hitza, intentzionalitate bat daukola, ez, eta azkenean badakigu behintzatez pre-kanpaina edo aurre-kanpaina honetan autodeterminazioari buruz hitz egitea AJ-ari asko komeni zaiola, ze azkenean badakigu bereziki Gipuzkoan, baina bai Euskal Herria osoan, ez, botoak bereganatzen dituen hitz bat dala, ez, eta hauteskundeak ikusita, komeni zaio Urkulluri honei buruz hitz egitea, eta ez bakarrik hitz egitea, baizik eta proposamen sendoak mahai gainean jartzea. Akaso orain arte, aipatu dugu legegintzaldian zehar, Gasteizko legebiltzarrean, batzordeak, nola baiteko mugimendu ezberdinak edota ariketak izan direla, baina oso momentukoak, luzerako jo dezaketenak, aldiz, Europan alako kaukus bat planteatzak, bat baina gehiago, akaso sorpresa zere harrapatu ahal izan du, gure esku dago ekimenak aurreratzen zuen, aipatzen zuen, Europatik etorriko zirela, baina deigarria egin zaigu, Korsikako lehendakariak esate baterako esaten du, ez dela independentista, ez dela alderatzerik, Katalunia, Euskal Herria eta Korsikaren egoera, baina erabakitze eskubidearen ariketa hori, demokraziazko ariketa izate hori, interesgarri izan daiteke. Gauza dagoen bezala Europan, honek babesik izan dezake ibilbiderik? Behar bada bai, baina oso ibilbide lasaia ikusten diot nik, ez, eta egia da errealitate ezberdinak diela hiru lurraldeenak, eta badakigu EAJ esaten duela, ez, independentista edo autodeterminazioaren alde dagoela, baina oso era lasai baten, ez, eta legealdi honetan ikusi dugu, eta aurreko legealdi askotan, ez, gai hau alde batera uzten dituela, ez, eta beste gai batzuk jorratzen dituzte, eta beste batzutan beste intentzio batekin jorratzen dituzte, ez, hau da, esaten dute, hauteskundeak heltzen diren momentuan, eta baita proposamen batzuk, txiki batzuk mahai gaineratzen dituzte, baina ez da, ez dituzte neurri zehatzak hartzen honi buruz, ez, eta nire ustez ez dago intentzio potente bat, autodeterminazioa edo erreferendum bat edo bide hau egiteko. Edo nola ere, hauteskunde giroan dator hau dena, ondo aipatu duzun eran. Goazen pixka bat gehiago murgiltzera, sar gaitezen giroan, Plein, mesedez? Jangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindagit. Zintzo beteko dudala zindagit. Gogor lan egingo dugu Euskadi hobe baten alde. Prometitu dezakedana da, pasioz jardungo dudala. 21 de abril. Es el cumpleaños de alguien. Es el cumpleaños de alguien, el 21 de abril. Será, ¿no? Sí, será. Hi friends, Imanol Pradales from the Basque National Party. Kaleko ahotsa jasotzera guaz aurretik Maialen galdetuko dizute gogora ekarriko dugu, Nafarroan ez bezala, dota iparraldean kasu, horretan pareko, baina tradizio gehiagorekin gizonezkoek osatutako lehendakari saga honen aurrean, zer nolako giroa izango da kalean jende? Jarraitzen aldu benetan saltxa guztia hau egia da, kazetaritzan gabiltzanok, sare sozialetako 24 orduko mugimendua edo bizitza, eta teletipo zein prentsa horren artean, akaso kalean beste instantzia bat kezka zehatzagoak osakidetza, etxebizitza, nola ikusten duzu, hautagaia zein den baino? Hori da, ez nik uste, nire kuadria hartzen dut beti, ez, ikerketa soziologiko bat egiteko, ez, denetarik dauku kuadrian eta galditzen dut ziet, ez, azkenean nik kazetari moduan, saltxa guztietan zartutan hau, ez, eta asko irakurtzen dute politikari buruz, ez, baina eurak esaten dut zie, zuk esan duzu moduan, ez, badazela arazo batzuk, ez, ikusten dituztenak, ez, baina holan, ez dakite adibidez,
Norden Pradales, ez? Ni arrasatekoa naz, eta bertan, asteburu honetan horri buruz hitz egin dut, eta ez dakite Norden Manuel Pradales. Hor badauko etxeko lan asko, ez? Nik uste dut. Etxeko lan horiek baute ditugu, guazen froga gila, guazen ikerketa soziologiko hori kalean bertan egitera. Lankidek ekarri diguten lagina izan dago gainera. Bai, badakit, bai. Sí, bai. Batzuk, bai, a ber, PSOEko Andueza, PNV-koa aldatu dute, eta orain abizenen ez goratzen. Eta gero Bildun ere aldatu dute, esan daiteken eska bat? Ez, orduan ez naiz goratzen. Eta besteak, gehiarik ez. Aurpegiak kokatzen ditut, baino izenak ez. Badakit badagoela Peio Txandiano, baino besterik ez. Bildu, bai. Pues creo que uno es Andueza, otro es Pradales, y el de Bildu, que es el que ha cambiado ahora, que Ochandio. Pepe creo que es el de Andrés, digo yo, será. Ez dakit, maiatza nola pentsatzen dut. Igual europear botazioak baino lehen. Hauteskundeak? Ez dakit, maiatzan. Yo creo que serán allá para un poquito antes del verano, para junio, por ahí, más o menos. Bai, baina oraingoz ez dakit. Bai, alderdia oraindik ez dakit, baino badakit, ezkerrera. No soy muy amigo de los políticos, pero seguramente sí votaré, sí. Yo ando ahí un poco Bildu, un poquito... ¿cómo se llama este? PNV, no sé, ando ahí, Partido Nacionalista. Maialen, aizu, interesgarria da, kalean ahotsa jasotzerakoan, asteko eta behin eskerrak eman dizkigu lankidei eta parte hartu duten herritarrei ere bai, alde biek dutelako meritu handia. Maialen, lehen esandakoan berresten zara, interesgarria da, ezta? Akaso, herritarren egunerokoan ez dago halako tarterik politikari dedikatzeko? Akaso, gehiago izan barko nuke? Tira, hori ere izan daiteke lege proposamen bat. Eguneko minutaje bat zebestela ezinezkoa da, ezta? Bai, hori da, ez? Azkenean, eurak esaten dute moduan, ez? Izenekin geratzea oso zaila da, badakite... batzuk, ez, baina bai, Pradales eta Otxandian, hautagai berriak dienez, oso zaila da, ez, memoria kolektiboan geratzea, oraindik ez gara hasi kanpainan, hor dago euren lana, ez, baina egia da batzutan, hauteskunde municipaletan gertatzen ez den bezala, ez, hauteskunde honetan pisu gehiago dauku alderdiak hautagaia baino, ez. Eta hori ikusiko da, ez hau izango da lehia bat, ez EAJ eta EH Bilduren aurkakoa, bai PSOE hor dauko, Andueza ezaguna da, eta hori bere alde egiten du, baina municipaletan gertatzen da, bai hautagaia piztu asko daukola, ez? Orain ikusten dugu ez, gehienok ez dakite nortu dien, ez da bere izena ez da, ez? Hortan, ikusiko dugu kanpainan zelan lortzen duten, ez, herritarren eurak ezagutzea lehenengo eta gero bere alde egitea. Ederki, joko politiko horri begira segituko dugu, Maialen, zuregan ere tarteka joko dugu noski baietz. Bukatze aldera, bestelako bukera bat ematea gustatzen zaigu, analisi tarte honi, nolabaiteko jauzi kuantikoa izan daiteke, baina kasu ezain beste, transizio energetiko, ekologikoaren garaiotan, horretan mintzat ados jarri dira, Gaztezko parlamentuan, Katalunian lehorte izugarria, kinkalarrian, eta kasu orain arte, bate batzuk, Mad Max filmean bezalaxe ez, esageraziotzat, akaso edo urruneko kontutzat ikusi izan duten gaia izan ziteken, baina badirudi ate joka dugula eta benetan aintzat hartzekoa dela klima aldaketarena, klima larrialdia eta lehorte itzelarena, uraren negozio edo privatizazio arrisku handi hori ere gertu dugula. Zenolako sensazioa egiten dizu, labur bada ere? Egia da ez oso gertu ikusten dugula, ez aldaketa klimatikoa hor dagoela eta kalean somatzen dugu, ez dira normalak urtarrilan olako temperaturak izatea Euskal Herrian eta ez da
munduan ere, ez? Eta hori, hori ikusita urte zaila datorkigula aurreikusi daiteke, ez? Eta egia da ulertzen dudala, larrialdi kasu batetan, Katalunian gertatzen den moduan, ez? Kontsuma kontrolatzea, baina gustauko litzaidaken eri, adibidez, beste era batetako kontrolak egitea, adibidez, golf zelaietan, futbol zelaietan, ez? Erabiltzen den ura, kontrolatzea eta beharrezko ez den guztia mugatzea, ez? Eta ez bakarrik kontsumo propioa baizik eta privatizatuta dagoen hainbat gauza eta hainbat beharrezkoak ez dien hori gauza ez mugatzea. Ur baliabide horiek publiko izaten segi dezaten ere, halako babes juridikoak erasi beharko dute pentsatzen, adimen artifizialarekin, neurozuzenbidea honezkero ezagutu dugu, tira, urarekin ere akaso halako terminoak ere hasi beharko genuke baliatzen, munstro batzuk azaldu eta berau nolabait euren ganatu eta iturria itx ez diezaguten. Tira, Maialen, mila esker, gaur geurean izateagatik, laster arte, gabon pasa. Eskerrik asko zuei, mila esker. Eta Talaia feminista albiste dugu egunotan, izan ere laster aurkeztuko dute, otsailean izango da hori, urteko txosten feminista behatoki batetik gauza nola dagoen aztertuz eta ikuspegi feminista batetik emakumeok kojunturalki nola ikusten dugun gauza adierazteko. Izan ere, askotan hainbat izan daitezke, erakunde, zein iker zentroak, baina emakumeon eguneroko errealitatea eta perspektiba akaso ez da behar bezain aintzat hartua, edota emakumeoi eragiten dizkiguten auziak ez daude zerrenda horietan edo lehen lerroan. Esan da bezala, Talaia feministak bere sorreratik iragarri bezala, lehenengo txostena aurkeztuko du datorren otsailean. Salbuespena lege den bitartean oraindik, giltza ugari astindu behar ditugulako. Bidegurutze berri baten aurrean gaudelarik, hasitako pausuei jarraiki, atariraino bide egiteko unea da. Jarrai dezagun ateak zabaltzen, salbuespenari ere zirrikitu oro zarratzeko. Etorkizunaren atea zabaldu eta iragana zarratzeko giltzarria gara.
Eraikiñoaren. Pello Reparazek sustraietara atzera bidean segitzen du Ahaztien disko horretan beste aurkezpen bat, beste abesti baten klipa duzue segidakoa, ez gara asko aurreratuko ikusi zeuok beste zatitxo bat? Bat baina gehiagoak kaso asaldatu ere egintzegu, baina argiz provokazio honek badu atzean mezu aldarrikatzaile eta baita feminista ere. Aizuen, badakizue gainera kolaborazio zalea dela Arbizuarra eta Galizia aldera jo du oraingo honetan, eta ikusten duzue beraz Pontevedrako edizio digitaletan gehiago ere badira. Baina Galizia aldera jo dugu, izan ere Filas de Cassandra taldearen kolaborazioa du Ahaztien diskoaren abesti honek eta klipen ere bertan ageri dira. Beraz, badakizue euskara beste hainbat hizkuntzarekin lotu duela Reparaz jaunak, eta beraz bidaiatzeko disko bat izango dela beste batira. Aniztasun honetan segi dezazuen igerian gaurkoz agur esango dizuegu, baina badakizue hemen izango garela asteburuan kolpez kolpe, makina betean, lan talde osoarekin, eta asteburu honetan gainera gonbidatu bereziarekin, Jone Goirizelaiarekin. Besterik ez, gabon pasa, eskerrik asko. Aquel mal que me metiste, ¿sabes? Ya no saco de dentro.